Euskalduna Valentziagaren oroimenezko honetan, sentsazio honenak, badira sentsazio honak, nahiz eta garaipena eskatu egin dezuen. Bai, bueno, sentsazio honak izan dugu, talde lana nahiko ona izan dugu. Pena egotea hor 3. eta 4., baina, bueno, kontent egon gara talde lanarekin, eta, bueno, segituko gea, lasterketaren bat hartzen dugun, edo, nola segitzen duen. Espainiako bako 2 lasterketa izan dira Euskal Herrian, Santikuntz eta Valentziaga, maiatzan izango ditugu helburu garrantzitsuak Euskal Herrian, Bidasoa eta Nafarroa bate joka ditugu, eta seguro hoiei begiz jota izango dituzu. Bai, hori da, bueno, momentuz kopa beratzen ari gara, baina, bueno, ez dugu deskartatzen Nafarroa edo Bidasoa, nola sartzen diraten edo Bidasoan edo Navarran, ze plan daukan taldea, baina, bai, gogokin gaude, eta ze moduz. Nola junda gaurkoa, ze igotzaien eguna zen, baina akaso mendaten arteko jarraipena ez da nahikoa igotzaile puro batek bidea egiteko. Bai, hori da, Elgeta oso azkar egon da, eta ja isuan hankak ez duen oso ondo, baina, bueno, mantendu ea hor aurrean, eta, bueno, falta zaigu pixka hor irabazteko, baina, bueno, konten. Zorionak. Mi esker.